Alemaniak hauteskunde historikoak egin ditu 2015an, eta aldaketa nabarmenak izan ditu bere panorama politikoan. 2025ko Alemaniak hauteskunde federalak Batasun Demokrata Kristauen garaipenarekin amaitu egin zen, botoen 28,6rekin. Alternatiba Alemaniarentzat muturreko eskuinak harritu egin zuen, botoen 20,8rekin. Aldiz, alderdi soziodemokratak 3. postuan kokatu egin zen, botoen 16,4rekin. La mayor parte de los votantes, una parte importantísima de los votantes que obtiene Alternativa por Alemania, son los votos del Partido Obrero Alemán, que guste o no guste, es el Partido Socialdemócrata. Akordio edo paktu dagokienez ez dut uste, arazo handirik egongo dagoenik. Azken finean, CDUk edo alderdi kontzerbadoreak eta alderdi sozialistak gehiengoa lortu dute haien artean, eta egia da, konstituzioa erreformatzeko gehiengo zabalagoa behar dutela, eta horregatik berdeek akordioa lortu dute sorpetze limitea handitzeko. Emaitzak mahai gainean jarrita, CPUk koalizioa osatu nahi du. Aukera bidegarrienak SPD eta berdeak dira, baina negoziazioak zailak izango dira. Va a gobernar seguramente, va a haber una gran coalición entre la democracia cristiana y el Partido Socialdemócrata. Paper garrantzitsua jokatuko dagoela uste dut, alderdi berdea, konstituzioa erreformatzeko gehiengo zabalagoa behar da benez, orain gainera herri armi euro planagaz, defentzan gastua igo nahi da benez, sorpetze maila handituz. Datozen hilabeteak erabakigarriak izango dira nazioak hartuko duen norabidea eta nazioartean izango duen zeregina zehazteko.